bai garama, ja borroka hondak, eta batez ere. Pixko bat ikusiz Foru Aldundiak kasu honetan aurre egin nahi dela beren asmoakin aiazteko sekulako oposizioa dagoela proiektu honi, eta guk asmoa dakaula jarraitzeko beak indarrakin gure bai, oso garbi dakaula astakeri badala proiektu hau, eta hori aiazteko nahiko indarra dakaula eta konbentzimendu dakaula, eta ez daula inungo asmoi gelditzeko gure protestetan, eta gose greba irutxe zaigun modu bat berriagoa, baina arte egin ez dugun zerbait, eta jendea bildu zezakena, eta horregatik hemen 6 gaude baingoz, 8 asteburun, eta pixkat asmoa da, izatea pixkat puntu bat bilduko geana, pentsatuko deguna, aurrera begira ere borroka nolean jarraitu pentsatuko deguna elkarrekin, eta idea horrekin bildu gehan pixkat.